azkenan nian hasi nintzen, Euskal Herriko musikariak Londresera ekartzen, eta pare bat kontzertu egin dituguola, eta orain hirugarrena, eta ideia da horrekin jarraitzea. Eta hemen baita gaztea, erresuma batutik agian musikariak Euskal Herrira ekartzen, eta... Euskal Herriko harribitxi horiek nola biltzen dira Londrestik? Azkenan ikerketa moduko bezala, zure denbora librean, diskak okitze dituzu, eta batean zerbait pizten da, eta diska horiek aurkituta, gero ikuste duzu, niretzako badakatela zerbait, atemporala edo, musika hori gaur egun dakala oraindik nolabaiteko pisua eta importantzia eta hobia bezala da. Hau denbora librean egiten izan dudan proiektua da, eta nik proiektua aurkeztu diadanean, hori ikusi dute, hau dela bakarkako proiektu bat, ez dago dirurik, asunto hontan, ez dago olako dena da, pasio bat, eta hori azkenean jendea nabarmendu egiten du, eta baita sustatu egiten dute, eta lagundu egiten dute.